Bueno, ba, zu argi da, berez proiektu bat, edo, ba, laugaztek, Euskal Herriko laugaztek, Kurdistanera, Rojavara, egin zeben, ba, bidaian inguruko, ba, dokumental txiki bat da, bueno, dokumentala edo fikzio moduzko, moduko film labur bat da. Eta, bueno, bertan, ba, hartu genituen irudiekin, eta osatu dugu, bueno, Kurdistanen inguruko, ba, filma. Ba, bueno, taldea berez osatu gendu Durangoko hiru gazte eta Bilboko batek, Markel, eta bueno, Mikel, Jon Mingen eta Adrian Durangotik. Eta, ba, bueno, gero pelikula osatzeko edo, ba, bueno, zuzendari bat edo, ba, orkestu jakun aurrien, eta bueno, ba, bere lana da gaurre erakutsiko duguna. Ondoa izango da bigarren preestreinaldia, estreinatzeko oraindik dago pelikula hau, eta bueno, lehengoa Bilbon hemen zen, Bilbo Horraken. Bueno, ba, bai, espero guen guan, bai, asistentzia nahiko txo hautia.